Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongitorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan Olasa ardotegira etorri gara, badakizue Irunen, Meaka auzoan kokatzen dela paraje zoragarri batean, eta gaurkoan Olasa ardotegian txotx irekiera eginen dute, txotx denboraldiari hasiera emanen diote, eta horretarako besta borobila antolatu dute. Gu barrura sartuko gara, eta ikusiko dugu zer dagoen. Irunen gaude, Olasa ardotegian, eta gurekin Iñaki Bengoetxea dugu, badakizue gaur egun handia dugu, txotx irekira egiten baizaio Olasa ardotegian, eta betiko moduan Iñaki ez, zoriontsu eta pixo bat nervio puntu batekin ez? Bai, behar da pixea gaina, eta beste jende eta mugimendua dago, eta behar da pixea teuki, berrango prozesio hori. Bai. Jende asko ikusten daia kanpoan, esperuan, Olasa ardotegian sartzeko, eta aurten ezagit nik behintzat sumatzen dut, karriketan kanpoan, badela grina edo gogo berexi bat, txotx denboraldieneko. Ez urtero izaten da, baina aurten ezakit urte batzuk izan ditugu zaiak, txotxean edo sagardotegietan ezin izan dugu normalitate batean ibili, eta aurtengoan printzipioz dana libre denez, gogotsu ez jendea. Bai, eske hor urte pareatuen dugea soka motzetik, eta jendea grina daka, berrizen normaltzeko, eta ematen da horten gogo hori piztu dela, eta, bueno, ikusiko da. Bai, gaurkoan txotx irekira esan dugun bezala, jendea kupeletik sagardua ateko desitzen egoten da, eta zer nolako sagardua topatuko du jendeak? Dena tirago, jonden urtean sagar kaskarra izan dugu, baina erantzuna hona eman zuen, likido hona, eta gorputza pixkateko sagardo freskoak, eta gero bahitugu bi monobarietala, bat bi barietala, 21 batekoa, 2 urteko sagardoa, eta beste bat moko, bakarrak inina. Hor daude bi aukera horieke probatzeko jendea nahi dunak, ikusteko, ze diferentzi dago, eta, bueno, hortzen dago. Bai. Eta dastatu ala jendea baitare sabela bete behar da, ongi jaten da beti ere hola sagardotegian, eta menua. Sagardotegiko menua hori gutxi aldatu ezkero hobe ez? Bai, hori pixkat kontu behar dugu, gure tradizioari nik uste betiko moduan, bakallo tortilla, bakallo atxuleta, gazta intxaurrakin eta sagardo trago batzuk eginez, nik uste hori euki behar dugula. Gero hastian zehar, saltxan o tomatiekin jarrilik bakallo igual, baina irekieran eta bentsa tradizio hori, menu tradizional hori, iruditzen dut tipikoa dela eta usadio zaharrakoa. Bai. Eta sagardoaren kontu, zuek aspalditxoia pausu bat eman zenuten, ekologikoan nahi zutela lan egin, eta sagardo ekologikoa ekoiztu, eta baitaren nola ez, Euskal Sagardoa jatorri izendapena edo jatorri deituraren barruan, ez? Horrek ere, beti ere berme bat ematen du, eta kalitateri lotua ibiltzen zarete beti. Bai, hor gaude bi kalitatekin, bat Euskal Sagardoa, bertako sagarra dela, eta bestea ekologikoan. Eta horiek jendeak esaten du erraxa dela, baina hor bermatu behar da, kalitate bat, eta izaten jozu beti atzetik espezioak eta gauzak. Baina, hortan gustura gaude, eta nik uste bertako gauzari errespetu hori sortza jola. Bai. Orain sagardotegia utzi dugu, eta instanten gainezka izanen da, gaurkoan txotx irekieran, beti ere omenaldi bat iten duzu pertsonai batzueri, edo hurbileko baten bateria, gaurkoan zeintzuk izango dira omenduak gogoratuko ditu berriz ere? Bai, bi gizon handi, eta hirugarren arez txikia eta bestiaren nahiko. Agina galdetarrak, bi belaunaldi, bai gurasua eta bere anaia, arraunan munduan izan du dienak, eta gero zezanik ez guruz eta julen esku baloian ez, hor mundu mailan ibilitekoak, eta oan pixkat bueltan etorri dielik, aprobetxatu jo, hausen oroigarri txikia egiteko, zertia merezi dute, beti hor jarraitu ditugu, arrauna munduan, gurasua egin eta dena egin, eta oso jende hona iruditzen hau eta merezi dute holoko oroigarri txikiat. Hore bat, Irungo herriarentzat, borrelako kirolariak bertakoak izatea, baina baita ere hore bat, Irungo herriarentzat,
bertan sagardotegi bat izatea, ez? Dut esan hola sagardotegia izatea herri batentzako, hore bada azkenean, ez? Bertako kulturaren zati bat, ordua ere, hemen dugu kultura handia, eta zuek ere arro zaudet horretaz, ez? Nik uste beti izan dut, sagardotegian, sasi bertsolariak, kantuak, xalapartariak jartzen jugun bezala irekieran, nik uste kulturan zati handi bat hemen piztu zela lehen hori, sustraizarrak behiratuzkio, eta berriro ere hortzen itxatxita segitzen dugu biri hortan. Eta sagardotegian zutabeak diren bezala, baita ere bertsolariak, ez? Angel Mari eta Aitor, ez? Bilak hemengo iaia zutabeak bezain garrantzitsuak, ez? Urte kuadrilla bat hemen bersotan, ez? Gargero ez tekiz emat urte, baina goita goti. Horiek ere, laizter zilarrak egiteko moduan daude. Ongi ikusten dugu orduan esan bezala, giroa poliki-poliki jendea sartu nahi ez dabilela, eta guk gozatuko dugu ere gaurkoen ere nola ez, hola sagardotegian, da guk espero duguna da, ez? Azkenean jendea ikusentzule guztiak bertaratzea, ez? Azkenean badakigu asteburutan egoteko leku paregabea da, paseo bat eman, aurrekin kanponari, lagun artean eta familian gozatzeko, eta astez ere ez, jendea nahi izaten dula astez, sagardotegian gustura jandadan, eta horietako ere aukera dutez. Irun gaur honen hiri handi bada eta paseotxo bada. Erdigunetik 3 kilometroa bizigea, gero jende asko, kiroleitea, gaur San Antoneare jonda jende asko, ikusi bestik ez egon, parkina dena sortzituko betia genuen, kanpokaldian, eta bada joera ez, mendialdea ere, eta parke naturala hor dugu, aiak horri bertan, eta nik uste gaur bezala giru gaina, ze gutxio, mendi bueltatein eta gero hemen bazkaldu. Eta zuek ere instanten denbora pasatzen da segidan, 25. urte horrena ere izango zue, eta badakigu zu Iñaki betire pentsatzen lanean, da baino pentsatzen ibiltzen zarela, eta ordurako ere ilusio ez, segidan etorriko daura. Poliki etorriko da, eta nik uste ilusio pixkat eduki behar dugula, aurre begira eta saiatuko. Osongi, Iñaki zuek ere denboraldi borobila izan dezazutela ez, azkenean gu danok konten gaude, sagardotegia Irunen izateagatik ere, bertan sagardoaz eta jenaz gozatzeko aukera izateagatik, eta zuek ere gozatu, lan egin baino gozatu bidena bar. Eskerrik asko Iñaki. Eskerrik asko, zuei etortzegatik. Mentxe jarritzen dugu beste personoi ospetsu batzuekin, Iñakiri esan dioten bezala, azkenean zutabeak bezain garrantzitsua diremen, urte kuadrilla bersotara tortzen direnak, Angel Mari Peñagarikano eta Aitor Mendiluze, eta gaurkoan ere, mentxe zoete bilek ez, gogotxu bersotan aitzeko eta sagardoa eta janaz dastatzeko ez? Gogotxu eta gaina pixka bat aurreko urtea pasadien bezala pasata, berriz normaltasunera edo, normala baldin bada bintzat, betiko martxea bueltatzeko gogoz, jendeekin egoteko gogoz, laguntzara ikusi eta gozatzeko asmotan. Zuek nahi izan ezkero pareja de etxo ere egiten alko zineten, erasunen ere inauteritan elkarken hiliak, eta ordu asko elkarken ez? Hola gabiltzen bitarte, sinale da, oindik bizitela, inauteri bizitela erretxiki batean, da hemen sagardoare arrakasta baduela, orduan gure betiko gauzak bizitiralen sinale garbia. Eta zu batipat, Aitorrez, sagardotegitan pixo gorputza hartua, sagardoak hartzen du bezala, eta zurea ez da lehenbiziko aurten gotxotx egiten duzuna ez? Ez, honezkeo batzuk egin da nago, eta uran ditzen hasita nago pixka bat, gustatzen zaidan mundu bada, eta asko mugitzen naizena, eta aprobetxatzea. Holako da aukeratan, denbora berri beti da esperantza bat, beti da ilusio bat, eta oin dastatzeko oraia. Zuek plaza ezberdinetan ibiltzen zarete, eta sagardotegia leku paregabe ez, bersotan aitzeko ere? Nik honek gainen sagardotegia ez ditute pasatzen, baina hau baino lehenago hasi nintzen, da orduan egoain gutxi badauka pasa berra. Baina orduan ere bazan, baina nik zatu nintzen sagardotegiak zutik, eta jana norbeak eraman behar izaten zuen. Eta gainera, mailak zauden lekuan, ganauak, atzea eman da, plasta bere egin beharrak egiten. Oso hau erabat aldatu da. Baina, hainez, gure adinaren diferentzien nabarmentzen ez da, baina asko aldatu da, baina bersolariok jarri izen dugu, bai han da bai hemen, hori da polita. Aitorrek ere, bersotan badakigu asko ongi biltzen dela, orain dela berrik ere txapelketa horri izan duzen, txapelketa bikaina, eta ez dakit, beti gehiago nahi duzu ez, eta espentza ez, urrengoen aber, goitxu iso? Ez duket bat kezkaik egia esan. Guztua gelditu nintzen egindako txapelketarekin, egindako lanarekin,
eta ez zidan alako penarik hemen, batzuk aitatu dute inguruan, lastima eta, keba, ni pozik nigatik, pozik lagunengatik, aurretik gelditu denegatik, ondoan egon direngatik, pozik, ez dagoat inongo minik horrekin. Nik hor zoz esango dut, honek bertsuetan aspaldiko urteetan, hemengo sagardoa bezala, txarrik ez, bat bestea baino hobea, baina txarrik ez, eta batzuk gainera urtez urte hobeak, honek gola egin du. Ibilbide paregabea, eta bueno, txapela bat entzat izaten da, baina ibilbide askok badute hor bere txapelatzetik. Eta ikusten dugu, ja astear dago, zuek ere ezagit, nerbioak zuetzat existitzen dire edo gaurko unean deus ere, lasaiarren. Bai, beti behar du, kezka txiki bat, beti tensio puntu bat eta ardura bat, azken fina, egiten den ura ondo egin nahi da, eta beti behar du pixka bat, asko ez, baina pixka bat beti. Bai, eta oso pozin ator, ze urtarailean nik ez ditu saio asko, eta baina egiten diduena pozik eta gaur amorratzen dago berstako gogoakin, egin izango, gogoakin, tensio puntu horrekin, baina gogoakin ator, bai. Seinale ona hori, eta bi eri beste urte batez eskarrak eman ez. Bersolaritzan hor jarraitzeatik punta-puntan, eta azkenean guretzat ere horre bada, zue bezalako bersolariak ikusia ditu, eta beraiekin kupel tartean solasaldi batzuk egitea. Eskerrik asko babiei. Hemen xaloa, oain xaloa behar dugu. Hori. Xaloa ere gusten du, xaloa ere, bai. Xaloak hor izanen dire, eta ongi pasa. Bai, mi esker, zuke bai. Eskerra honitz. Bentxe, sagardotegan ikusten duzu bezala, mutil puxo batzuk nire albuan, eta beste veterano batzuk ere, danak aginagaldetarra ditugu, dana badirudi esku oso onako personak, bihotzona ere noski, eta behar bada, Jose dugu veteranona, zuek arraunean ez, bianaiak jota fuego ibilizarete, eta ok bai, beste belaunaldi bateko dire, baina zuek ordu zuek garra ez? Bai, gure denbuan hori gustatzen zaigun, eta hortan zelatu ginen, algun une egin, eta hola xen. Agustina naia ere, hemen ere irundarrak danak, eta zuek gaurkoan, irekira honetan zuek zarete omenduak, eta zaken nola hartu zuen eguna? Ez genuen espero, semiena jakin genuen etorko zilegun ematien, aurten batien, guk ez genuen espero. Eta zuek beti ere akortua eguetaz. Biok etortzearen erroduna zuzara, osake zuk ere baduzu zure meritua. Eta Julen, zu ezagit mundu osotik barna ibilizara, esperientzia handiko mutila, eta ezagitan kanpon sagardotegi gutxi eta txotxean aritzeko aukera Euskal Herren bezala leku gutxitan ez? Hori, seguro. Sagardo antzeko oren bat bada, baina txotxea egiteko aukera ez, eta iasan gustore goten voltatzen ganbakitzean. Esan diot Iñakiri eta Irundarrei eta Euskaldunei ere hori bat dela ez, eskubalai zaleak edo arituak, kirolariak izatea Irunen, zue bezalakoak, baina baita ere zuentzat hori bat Irunen sagardotegi izatea ez, azkenean etxetik hurbil sagardoa dastatzeko, txuleta batzuk jateko eta, plazer bat zuentzat ere ez? Polita izaten da, alde unian etortzen ga, askotan, azken urtetan gutxitan, minon, hemendik aurrera espedut denbora gehiagorekin, maiz etortzia eta gozadat, sagardotegi giroa, denboraldia azteko goguakin, eta pixka daio disfrutatzen da. Gurutz, zu zaitugu elpresi esaten den bezala, eta zakit, orain anaiari latigokin fuerte ematen diozun, edo lasai xamar uzten diozun? Lasai, beregan konfidantza guztia, eta berak badaki zer egin behar duen, nola egin behar duen, ja urtia deramatza hontan, hasidun berriarekin ere jaio ibiltzen da, oseak konfidantza guztiarekin eta laguntzen saiatzen, besteik ez. Ez dakite taldera bidasoara, ekartzen duzutelikan jokalari berriren bat, lehenbizuko mendi pasatu beharko da ez, pixu bat ezagutzeko nun dagoen sustraia, bidasoak nun du sustraia ez? Sustraia edo bintzat oso komenigarri izaten da horrelako lekutan elkartzea, ze askotan baskaiak eta denak isite izaten dira, eta txotxako dauka berezia, denak zutik eta nastuta eta elkarre ezautzeko eta propioa da, eta horretik askotan gustatzen zaigu horrelakotan berriak egikarri eta jende ezagutzeko eta ezin hobegoa da, sagardotegi hartako. Zuek eskubaloian, urte asko, esperientzia handia, badakigu danak, zer zareten, da ze izan du zareten, baina, Aitea eta Osaba ere, orain baloratzen da gehiago, beraiek egin zutena ere, ez? Aixa da, maila honetan gaur egunean kirolari izatea, baina garai hartan bertzen, lehen esan duten garra edo garrote gehiago, eta han prestakuntza gutxi eta egurra eman behar, ez?
Bai, eta nik uste dut ez daukaz zerentzulikan, bai Julen eta nire karrera beraien eredua erabili gabe, ez? Beraien balore guziak eta beraien sakrifizio guzia txiki-txiketatik dastatu dugu eta barneratu dugu, eta zentzu hortan beraien eredua gure kirol karreran klabe izan du da, eta nik uste dut, Julen oso urruti iritsi da, ni pixka gutxi jo, bino iritsi gera izatera pixkat beraien eredua jarraitu dugulako. Eta eredua izan duzuea, eta eredua zuek ere zarete, etorkizunerako ere ez, badakigu zuek Irunen garrantzitsua zaretela, eredua zaretela, eta jarrai dezazutela Aginagaldetarrak urtetan ez, eredu izaten Euskal Herri osoarentzat eta gizarte osoarentzat. Eskerrik asko eta disfrutatu egunaz. Eskerrik asko zuei. Sagardoa bezala, txalaparta, euskal kulturaren zati bat dugu, eta hola sagardotegian beti ere txotxirekiran, ezinbesteko tresneria, doinua, musika eta zupatxi artista honetan ez? Hombre, artistago hemen aitzen geha, saltzan. Bai. Eta bakarrik, etzara etorri noski? Ez bakarrik ez, bi ikin hobe. Bai. Bi ikin hobe. Zein duzu gaurko laguntzai ere? Zera, Iloba. Bai. Bueno, Iloba ez, alaba. Bai, ja. Eta bien arten, atautxikin, ongi moldatzen zara? Bai. Irakasle hona duzu ez? Bai, irakasle hona, bai. Ikusitu Aginagaldetarrak ez, azkenean hor generazio aldaketa baduie, eta txalapartan ere ikusten dugu generazioa ere badela, atzetik heldu dela ez? Bakizu ez, nekin nola gozten zuen, arantza, goa hiltzela. Bai. Hiltzen. Zigenik egun. Ja. Bueno, aurrera jarraituin behar guain. Eta honek ezin izen, eta zakrea. Ja. Ez da beste erremilloik. Bai. Aurre behiratu berra do. Ura dagoen lekutik behira honen da, eta gaur zuek egurra eta indarra, eta gustora jo txalaparta bere omenez. Eta, disfrutatu posibeen enean. Eskerrik asko. Zerreatik. Txe holan jarraitzen dugu, ikusten duzue hemen gaudela, eta gurekin Ainhoa Bengoetxea dugu, Iñakiren alaba, eta Ainhoa, sagardotegirako giro paregabe dago, kanpoan hotz, sagardotegian ere hotz eta giro ona, eta hemen ikusten den bezala, dena soberan dugu, goxo. Bai, gaur goxo. Bestetan, temporadan zehar beroa eta izerdiare pasatzen da hemen txoko honetan, baina gaur ederki goten da, bai. Ikusten dugu, ez, sagardoa ezinbestekoa dugu, ez, sagardotegi batean, baina gure aurrean den txuleta hok ere gustora jaten direnak, ez? Bai. Nik uste azkenean sagardotegian izarrak direla sagardoa eta txuleta, ez? Eta jendea hortara etortzen dela, orduan sumatzen da, bai. Iñaki izaten da askotan, arpegia edo irudia, hola sagardotegikoa, baina hor ikusten dugu beti ere emaztea zuen ama, sukaldean lan, eta zuek ere alabak, baita ere, hor ere atzetik generazio bat heldu zarete, eta zuea txiki-txikitatik ez, ikusi izan duzu ezaren sagarotegi ez? Bai, justo gainera lehenguan bideo batzuk ikusten aspaldiko bideo batzuk, eta hor ginen txikitan ume ginela tartean ez, beti inguruan, eta sukaldean ere aritu izan gara laguntzen eta gauzak egiten, eta pixkanaka responsabilitate gehiago hartzen bai. Hiru alaba zarete, ez dakit hiru alabak gaurkoa laguntzen duzu hiru alabak, nola moldatzen zarete? Bai, gaurko egunean hiruak egoten gera, ze azkenan egun politia izaten da, garrantzitsua ere bai, eta ilusioa egiten digu ere bai, ez, olako egunean elgotea bai. Estres puntu bat ere, ez, azkenean jende asko, mailak, zerbitzatu behar da, sukaldean ere dana prest egon behar da, edo esperientziarekin ongi xamarra ematen duzue. Keba, hori, esperientzia badugu, ruedare hartua, baina nola geldirik egon geran egun batzuk, lehenengo eguna ezagunak eta beti badugu nerviosismo puntu bat ere bai, hori urtero. Hori seinala ona da, hori garrantzia ematen duzuela egiten duzuenari, eta badakigu, beti ere jendea kontent ateratzen da bertatik, eta zuek ere behar badizkutagoa goten zaretenak, baduzue horrein kulpa edo errua. Osea, eskerrak zueri eman, ere ez azkenean lan izkutuko lan hori egiteagatik, eta zuei ere sorterik hoberena denboraldian. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, bale, esker.
Arratsaldeon kongietorriak hola sarratak gira. Aurten, 24. txotx eguna ospatzen dugu. Aurtengo konbidatuak 4 agina galde ditugu. Jose, Agustin, Gurutz eta Julen. Jose eta Agustin arraunlariak, Gurutz eta Julen eskubaloiarekin. Jose eta Agustin Hondarrabiko Amaguadalopeko trainerekin. Jose Hondarrabiarekin 6 urte, 4 bandera Kontxan eta 2 Bizkaian. Agustin Zuberoan hasi, gero Hondarrabira, 2 bandera Hondarrabiekin eta mobilean, laukoan, Espainiko Espainiko txapelketan. Julen eta Gurutz bidazoan hasiak eskubaloian eta batez ere Julen bidazoan Leonen, Ciudad Realearen, Atletico Madriden, Fieldspen eta horien tartean munduko txapeldun Espainiakin. Baita Gurutz bidazoan hasi eta Logroñon atezain. Joda hauen historiala, gutxi gora bera, zergatik historiala asko luzegoa da. Eta nola hemen ez gauden historia kontatzeko bakarrik, hemen batez ere sagardoa goratzeko eta festa egiteko gato. Orduan, eneko txistulariak Oian eta Bello nahi dezutenean hasi aurrezko dantzatzen. Hasi eran ez dut esan, baina Patxi eta Nerea txalapartariak urtero bezala hemen izan ditugu. Eta besterik gabe, Iñaki, preparatu eta hasi, sardu ateratzen. Eta zuek egin aldeetarrak, basoakin inguratu. Hau da, aurtengo Olako Sagardo berria. Bi arraunlari hemen ditugu, nik ongi hartu dut
dut nota, zenbat garaipen, zenbat bandera, ezin daitezkenak konta. Itxas gizonek eiten zutena, nik bersoz nahi nuke bota, sagardoa edaten omen zuten, eskorbutoaren kontra. Upentegira sartu naiz eta, bianai pare aurkitu, lautan zarrenak ez dira beti, hankak lurrean aritu. Lehen egurrezko traineroetan, itxasoran norrabitu. Ontzi klase hau desberdina da, mareak barruan ditu. Eskubaloian horra bi anai, danok beraiei begira, jokalaria ta atezaina, egi garbia hori da. Baloi gehiago joango litzake, golak besten porterira, baloian ordez botatzen dana, sagarrak izan balira. Baloi bat heltzen duen eskuak, basoa helduko ez du ba. Haren bitartez Espainiak egin, sagardoaren helmuga. Luzaro egon gera honen zai, eta unea heldu da. Honegin denoi eta gozatu, bakoitzak bere modura. Esan bezala, bakoitza bere tokira eta trikilariak lanera, aurrera!
Ikusi duzuen bezala giro paregabea dago Ola sagardotegian, gure etxera joateko tenorea iritsi zaigu eta espero duguna da, gaur bertaratu ezaretenak, oraindik hilabeteak badituzue, txotx denboraldiaz gozatzeko, beraz aukerik ez galdu. Eskerrik asko gurean izategatik eta ongi segi.